EH Bildu. Hamarreia bete pasau dira ingurumen batzordiak barko plan estrategikoa eta mugikortasun plana diseinatzeko lana esleitu zabanetik, eta ondiokan, abuztuan 11 onartuta egon beharko litzake plan hori, eta 12 egun falta diranean, ondiokan diagnostikorik ez dakagula salatu nahi dugu gaur. Igazko azaruan, lan horren oinarrizak adostu zituen ingurumen batzordiak, eta bi enpresek, Novotek eta Leber enpresek osatutako behin-behineko enpresa elkargoari esleitu zetzan lana udalak. Lan esleipen horretan oinarrizak oso argi agertzen dira, eta oinarrizak oso argi agertziaz gain, epiak eurak be oso argi dira. Abenduaren 11-arako lanaren dokumentu auki beharko genduke eskuartean. Esleipen horren oinarrizen arabera, enpresa elkargo horrekin beharko luke datuen bilketa hasiera batean, erakundieri eskatutako datuekin, ondoren udaleko tekniko ordezkari eta baitza eibartarrekin, herritarrekin batera be, bileren bitxartez diagnostikoa osatu eta diagnostiko horretatik ekintza plan batea adostu beharko luke, eta gero, behin betiko diagnostikoa osatu ostian, ekintza plan hori bederagarrez izango dela ziurtatu beharko luke, eta abenduaren 11-an dokumentua bera aurkeztu beharko luke. Aurretik, EH Bilduko otsailean eta gero maiatzean be, salatu zeban Novotek enpresak aurkeztutako diagnostikoak ez zituela lan horretan adostutako oinarrizak betetzen. Eta guk eindako kritikari eta ekarpenari esker, udalak diagnostiko hori atzera bota eta berriro eskatu zean, bi bider egin dago hori. Bi bider bota dugulako atzera, hori diagnostikoa oinarrizak ez zituelako betetzen. Uste dugu, plan estrategikoa oso importantia eta ezinbestekoa dela Eibarrerako. Plan estrategiko honek Eibarko urrengo 10 urteetako norabidea markatuko dago, eta gainera beste plan batzuen oinarrizak bertan jasoko ditu. Eta horrek adierazten dago eta horrek laburtzen dago oso ondo ze importantia dan ganorazko plan estrategiko bat eukitzia. Ganorazko plan estrategiko bat eukitzia diagnostikoa bera be oso importantia da. Eta ondiokan, 11 lehen esan duten moduan, 12 egun falta diranean lanaren epia bukatzeko diagnostiko hori be ez dugu jaso. Lehenengo diagnostikoa aurkeztu zebanean Novotek enpresak, udala bera, edo udaleko gainontzeko alderdi politikoak presegoazen diagnostikoa bera onartzeko, eta guk eindako kritikari eta guk azaldutako utxunieri esker erabaki zeban udalak lan hori berriro eskatzia. Bigarren diagnostiko bat aurkeztu zozkuen, bigarren diagnostiko horrek be zituen oinarrizak betetzen eta berriro be bota genduan atzera. Gure ustez oso salagarria da, udal gobernuak lan hau egiteko gara izan aurkeztu daben ganora falta. Oso garrantzitsua da eta ez detza emon dakan garrantzisa eta preseguan dozein diagnostiko osatzeko, eta berakin batera alderdi jeltzalia bera. Gainera esan behar dugu, lan hau esleitu zebala 70.000 euroan, eta lan honen zati bat eitxia gaitzik lehenengo ordainketa bat egin da dagoela, 50.000 eurokoa. Gure ustez, udala serio jarri behar da, eta Novotek eta Lebek enpresek euren jarrera aldatzen ez badabe, eta ganorazko diagnostikorik aurkezten ez badabe, gero ganorazko plan estrategiko bat egin alizateko, udalak berakin kontratua apurtu beharko leuke, eta 50.000 euro horrek berriz ere jasotzeko edo berreskuratzeko bidea zabaldu beharko luke, eta lan hori beste enpresa bati esleitu.